Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur abenduaren 20 astelena, hauek dire Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. 528 positibo berri zenbatu dira Nafarroan Foru Gobernuak emandako behin-behineko datuen arabera. Txibite lehendakariaren erranetan berraktibatzeko planak Europako eskualde eta ekonomia iraunkor lehiakor eta kohesionatuenen artean jarriko du Nafarroa. Nafarroko gobernuak erantzunkizuna eskatu du datorren asteartean hilako 21 hasiko den Gabonetako bide segurtasuneko kanpainaren aurrean. Nafarroko odol eta 100 bankuak bere ordutegia hedatu du datorren ostiral arratsalderako eta etengabeko zitak 8 arte gaitu ditu Iruñan. Iruñerriko Kontseilu Sozialistak manifestazio bat deitu du abenduaren 30ean COVID-aren aurkako neurri autoritarioen aurka. Biribilgune berri batek, semaforo pasabide batek eta bide batek Iruña eta Kordobila oinezkoentzako eta bizikletentzako lotzeko aukera emango dute. Igandean abiatu da eszenara Gazteriaren etxean tokiko musika eszena balioestea xede duen kontzertu batekin. Bakearen eta bizikidetzaren aldeko liburutegiak programa 27 tailer sustatzen ditu urteko azken 3 asteetan. Pots eta lotx paiasoak herriko komerzio eta denda txikiekin elkarlanean kaleak bizirik bideoa argitaratu dute. Bosteun da 28 positibo berri zenbatu dituzte Nafarroan Foru Gobernuak emandako behin-behineko datuen arabera. Bezperan baino 40 gehiago dira. 528 COVID positibo berri zenbatu dira Nafarroan azken orduan, hau dira Foru Gobernuak eskainitako behin-behineko datuak. Bezperan baino 40 kasu gehiago dira, baita aurreko asteetan atzemandakoa baino gehiago ere. Izan ere, duela astebete 459 kasu izan baitziren. Herriz herriko datuei erreparatuta Tuteran zenbatu dira gehien 24 positibo, Iruñako Arrotxapean 21 kasurekin eta Leitza 20rekin. Datoz jarraian. Bestalde Sarrigurenen 19 positibo daude eta Iruñako bigarren zabalgunean 17. Bestetik aipatu ere Osasun Departamentuak aste honetan irekiko du COVID-aren aurkako txertoren 3. dosiarekin Nafarroan AstraZenecaren txertoa jaso zuten 60 urtetik beherakoak. 15.400 personak babesteko zitazioa. Persona horiek gehienak funtsezko profesionalen sektorekoak SMS bat jasoko dute zitazio egiteko. Era berean, txertaketa errefortzu dosiarekin 50-59 urte bitarteko populazio taldeko beste 69.000 personari zabaltzeko plangintza egiten ari da departamentua horren xetasunen berri laizter emango da. Txibite lehendakariaren esanetan berraktibatzeko planak Europako eskualde eta ekonomia iraunkor lehiakor eta kohesionatuaren artean jarriko du Nafarroa. Hala adierazi du Iruñean egindako jardunaldi batean, Nadia Calviño Espainiako gobernuko lehendakariorde ekonomikoak eta Miguel Gil Europako batzordeko energiaren zuzendari nagusiak parte hartuta besteak beste. Nafarroko gobernuko lehendakariak esan du Nafarroa suspertzeko planak Europako ekonomia jasangarri lehiakor eta kohesionatuenen artean jarriko duela foru komunitatea. Hala, adierazi du Next Generation Europako funtsak Nafarroa suspertu berraktibatzeko planari bultzada jardunaldiaren irekieran. Iruñako Baluarte Biltzar Jauregian. Ekitaldian gobernu zentraleko eta Europako batzordeko ordezkariek parte hartu dute, hala nola Nadia Calviño ekonomi gaietarako eta eraldaketa digitalerako lehendakariorde eta ministroak eta Miguel Gil Europako batzordeko energiaren zuzendari nagusiak. Bere mintzaldian lehendakariak azpimarratu du Nafarroa suspertu plana konexio gunea dela Espainiako berreskurapen planaren eta Next Generation programa europarraren artean. Txibiteren esanetan apustu honen eskutik Nafarroak bere gain hartzen ditu, ez bakarrik digitalizazioa, berrikuntza hitzarmen berdea eta kohesioa lortzearen aldeko transformazioak, baizik eta halaber lidergo bat zeinetan soilik proaktibotasuna, ekimena eta kemena lagun, hoien euskarriak izanik prospekzioa eta talentua. Eman dezakegun jauzi kuantitatibo bat, jada aukera soila ezik, obligazio bat bihurtu dena.
Lehendakariak esan du egungo testu inguruak aldarrikatzen digula dagoen premia epe ertain eta luzerako estrategiak diseinatzeko eta larrialdiaren aurrean erantzun ahalmen zabalekin erreakzionatzeko. Azpimarratu du erresilentziaren balioa, zailtasunak gainditzeko eta esperientzietatik ikasteko eta arlo publikoaren zeregina nabarmendu du. Garapen sozialerako eta halaber ekonomikorako palanka faktore bat, lankidetza publiko-pribatuaren aldeko apustu eginez eraikitzeko arrakastaren bermea den bertutezko zirkulu bat. Nafarroa suspertu planak inbertsioak dakartza azpiegituretarako berrikuntzarako hezkuntza osasunbidea oinarrizko hornikuntzak digitalizaziorako eta ekoizpen ehunaren transformaziorako eta gizartea eta lurralde arloak bateratzeko laguntza bezalako oinarrizko zerbitzu publikoen alde. Gobernantza eredu horizontalago, gardenago edota parte hartzaileago baterantz bideratzen gaitu azpimarratu du lehendakariak. Espainiako gobernuko lehendakari ordea hala nola ekonomi gaietarako ministroa den Nadia Calviñok etorri ezin izan denez ekitaldiaren ospakizunerako bideo bat bidali du. Calviñok esan du Espainiako berreskurapen planak suposatzen duela aukera historiko bat epe laburreko hazkundea bultzatzeko, ekonomia epe laburrean modernizatzeko eta ondorioz epe luzerako hazkunde jasangarrigo eta inklusibogo bat lortzeko. Nafarroako gobernuak erantzukizuna eskatu du datorren astean ilak 21 hasiko den Gabonetako bide segurtasuneko kanpainaren aurrean. Urtarrilaren 6 arte abiadura alkohol eta droga kontrolak, gerriko haurrak lotzeko sistemak eta distrakzioak egingo dira. Abenduaren 21etik urtarrilaren 6 bitartean foru exekutiboak zirkulazio kanpaina integral bat jarriko du abian, egun horietan bide segurtasuna kontrolatzeko. Gabonak direla eta joan etorriak, bazkariak eta ospakizunak ugaritu egin baitira. Urtarrilaren 6 arte abiadura, alkohol eta droga kontrolak, gerrikoa, haurrak lotzeko sistemak eta distrakzioak aztertuko dira. Nafarroako odol eta ehun bankuak bere ordutegia hedatu du datorren ostirala arratsalderako eta etengabeko zitak 8 arte gaitu ditu Iruñean. Bereziki aferesi donazioen eta AB positibo, AB negatibo, 0 positibo eta AB negatibo odol taldeetakoen premia dago. Herrialdeko eskualde guztietako transfusio zentroetako hemoeratorrien eta odol osagaien erreserbak egoera kritiko batean aurkitzen dira eta Nafarroa ez da salbuespena, bereziki 2021 hontako donazioen beherakadagatik eta urteko bigarren seilekoan gertatutako osagai hauen konsumoaren gorakadagatik. Egoera honen aintzinean Nafarroko odol eta ehun bankuek gaitu ditu salbuespenez Iruñeko bere instalazioak goizez eta arratsaldez etengabeko moduan, goizeko 8:00 arratsaldeko 8:00. Jose Antonio García Erze bere zuzendariak gonbitea luzatzen die duela gutxi deituak izan diren persona emaile guztiei zita eskatzera eta odola emateko etortzera. Nafarroko odol emailetik gonbitea luzatzen zaia halaber persona emailei datozen astetan aurretiazko zitarekin etor daitezen Iruñeko eta Tuterako bere instalazioetara. Gogoratu behar da egoera delikatuenean dauden odol osagaien eta hemoeratorrien erreserbak direla bereziki AB positibo eta AB taldekoak, hala nola, 0 positibo eta B negatibo taldetakoak. Era berean, Nafarroko odol eta ehun bankuek jakitera eman du aferisiaren araberako ohiko emailak bertaratu daitezen premia, bereziki AB taldeko aferesiaren araberako plaketa emaileak eta B taldeko aferesiaren araberako plasma emaileak. Osasun egoera honean dauden eta donazio batetik bertzera derrigorrezko epea beteta duten odol emaileak artatze aldera, Nafarroko odol eta ehun bankua zabali dago bere ohiko ordutegietan eta eskatu alda aurretiko zita. Bai adona Nafarroko odol emaileen elkarteko webgunean eta baitere honako telefonoetan 848 422 500 Iruñan. Iruñerriko Kontseilu Sozialistak manifestazio bat deitu du abenduaren 30ean COVID-aren aurkako neurri autoritarioen aurka. Iruñerriko Kontseilu Sozialistak uste du COVID pandemiari aurre egiteko hartutako hainbat neurri ez dute oinarri zientifikorik, adibidez, COVID ziurtagiria. Hori dela eta abenduaren 30ean, arratsaldeko 7:00 Sarasate pasealekutik neurri autoritarioak gelditu lemapean abiatuko da manifestazioa.
Pandemia hasi eta 2 urtera kapitalismoak sortzen dituen kontraesan sozialak egunetik egunera agerikoak dira, krisiak eragindako ondorien larriagotzeak egungo koiuntura forma ematen dio burgesiak aberastasunez disfrutatzen jarraitzen duen bitartean, langile klaseak administrazioaren babesgabetasuna pairatzen du eta biziraun ahal izateko bere gaitasunak ustiatzera behartuta ikusten du bere burua. Horrela dio Iruñeko Gazte Sozialisten prentsa oharrak. Gaineratzen du, prezioek gora egin ahala lan baldintzak prekarioak bihurtzen dira eta ondorioz bizitzaren beraren prezioak arestitzen da. Bien bitartean zerbitzu publikoen kalitate behera egiten du, baliabide eta inbertsio falta dela eta langilea bere existentzia propiori aurre egiteko baliabiderik gabe geratzen da. Iruñerriko Gazte Sozialisten prentsa oharrak gaineratzen du hori gutxi balitz osasun publikoa babestearen aitzakipean estatu kapitalistek neurriak hartzen dituzte irtenbide errealik eman gabe. Horren adibide argia da Nafarroan gobernuak eta Nafarroko Justizia Auzitegi Nagusiak bat egin baitute konstituzioaren aurkakoak diren eta oinarrizko eskubideak urratzen dituzten neurriak ezartzeko. Hau argi geratu zen Auzitegi Konstituzionalak berak lehen 2 alarma egoerak baliogabetu zituenean eta ikusiko da, etorkizunen ere gerora ezarritako neurriekin zer gertatuko den. Birbilgune berri batek, semaforo pasabide batek eta bide batek Iruña eta Kordobila oinezkoentzako eta bizikletentzako lotzeko aukera emango dute. Herri lanak Nafarroako gobernuaren Kordobilako kontzejuaren eta Irabiaizaga ikastetxearen arteko hitzarmen baten bidez burutuko diren lanak lizitatzen ditu 320.000 euroren truke. Biribilgune berri batek, pasabide semaforiko batek eta bide batek Iruña eta Kordobila lotuko dituzte oinezkoentzako eta bizikletentzako. Lurralde koheziorako departamentuak herri lanen eta azpiegituren zuzendaritza nagusiaren bitartez, Nafarroko gobernuaren Kordobilako kontzejuaren eta Irabiaizaga ikastetxearen arteko hitzarmen baten arabera. Egingo diren lanak lizitatu ditu 325.471 eurotan beza barne. Igandean abiatu da estenara Gaztediaren etxean tokiko musika estena balioestea xede duen kontzertu batekin. Sergio Eslavaren Pequeñas Joyas emanaldirako gonbidapenak Gaztediaren etxean jasotzen ahalko dira aurreko egunetik eta saioa hasi bitarte. Igandean abiatu zen eszenara 2 emanaldiko ziklo txiki bat, programazioak 14 eta 30 urte bitarteko talde eta bakarlari gazteak biltzen ditu. Zeinei Iruñeko udalak, Gaztediaren etxearen bitartez profesionalen antzeko baldintzetan kontzertuak egiteko aukera ematen die. Talde eta interpretek eskura dituzte agertokia, argiak, soinu ekipoak eta taldek beren ikuskizuna kalitate onenean muntatzeko behar dituzten baliabide personal eta material guztiak. 2 kontzertuetarako sarrerak aurreko egunetik saioa hasi bitarte jasotzen ahalko dira. Bertaratutakoek indarrean dauden osasun segurtasuneko arauak bete beharko dituzte eta edozein kasutan maskara jarrita eduki kontzertu osoan zehar. Igandean hilak 26 Carlota de Miguel Amestoi igoko da eszenara. Intimo izeneko bere kontzertuan piano eta ahotsezko ikuskizuna eginen du. Osagai klasiko handiarekin non bertzea bertze, Puccini, Debussy, Chopin, Lais eta Granadosen konposizioak izanen dira entzungai. Zarzuela, opera eta Europa erdialdeko barroko konposizioak barne hartuko dituzte. Musika klasikoaz gain eta Miguelek konposizio modernagoak ere eskainiko ditu eta sorpresa gisa improvisazio bat poemen irakurketa bati akonpainamentu eginez. Carlota de Miguel Amestoi piano eta kantu ikasketak egin zituen Iruñako Pablo Sarasate Musika Konservatorio Profesionalean, goi mailako ikasketak jarraitu eta interpretazio masterra egin zituen Londresen, Nafarroko Kutxa Fundazioaren bekarekin. Bertzea bertze Iruñan bakarlari aritu zen Nafarroko Orkestra Sinfonikoarekin abenduaren 3 Nafarroaren egunean.
Bakearen eta bizikidetzaren aldeko liburutegiak programa 27 tailer sustatzen ditu urteko azken 3 asteetan. 5 eta 16 urte bitarteko haurreta nerabeentzako eskaintza liburutegi zerbitzuak eta bizikidetza eta giza eskubideen zerbitzuak sustatzen dute. Nafarroko gobernuak bakearen eta bizikidetzaren aldeko liburutegiak programaren bitartez herritarrekiko harremanetarako departamentuko, kultura eta kirol departamentuko liburutegi zerbitzuak eta bizikidetza eta giza eskubideen zerbitzuak elkarlanean aurrez aurreko 4 tailerren 27 saio jarri ditu Nafarroko liburutegi publikoen esku. 5 eta 16 urte bitarteko haurretan nerabei zuzenduta, tailerrak euskaraz eta gaztelaniaz egingo dira abenduko azken 3 aste hauetan. Pots eta Lots pailazoak herriko komertzio eta denda txikiekin elkarlanean kaleak bizirik bideoa argitaratu dute. Pots eta Lots pailazoak bideoklip berri bat estrenatu dute YouTubeko kanalean, herriko komertzio eta denda txikiekin elkarlanean egin dute. Kaleak bizirik singela aitzaki moduan hartuta, hitzak Txinparta berso eskolako Urko Arregirenak dira. Bideoklipean ikusten den bezala abestiko hitzek ere komertzio eta denda txikiak omentzen dituzte. Ezin diren lokarriak, gerriko ezukura dituzun neurriak, zapatari bat beti behar du herriak. Herria herri izan dadin, bizia herrian egin, zurekin eta nirekin, bakoitza bere bidetik, baina elkarrekin. Txandala edo alkandora, bertan ondo dakite zein den azken moda. Erostera ez dugu zertan joan kanpora, dendariak pozik da gu ere gustora. Herria herri izan dadin, bizia herrian egin, zurekin eta nirekin, bakoitza bere bidetik, baina elkarrekin. Girona eta berriketa, nahi baditugu gure dendariak eta zerbitzariak mima ditzagun tarteka, eurei esker baitaude kaleak beteta. Herria herri izan dadin, bizia herrian egin, zurekin eta nirekin, bakoitza bere bidetik, baina elkarrekin. Eta hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte.